suertau zen, hasi ziren, zerien, ez da zein onduen, hasi ziren bomba botaten, da frontoie, zuen lehengo frontoi itzen duen usautuko, durugun. Oine daune frontoina, kale moruku bada ba, haintxeun frontoie. Da anibili ziren, milizianuek, zerekuek, hortik Hernani txikita hortik itorri zan zerok, enbrazkupe busuaz, da gero euren zerakin, da are zeiben, esto, karzelie, atakau. Da gero suertu zen, barek atakauen, da errezen ba euren injerrak inoko zeban gure gara zerik etxe baina, hane, injerrak izizek izun ez ebeiz, dana beteta, dana konaze etorro ziren. Da, beno, izaten ez du, paseilaz du. Danak etorro ziren zera, eta dunugoko elizpi eta dana jentez beteta, eta kainoiok eta eunko zen kaino zarra urtzu zeparatu zutxu zan. Da, gerara ez egin, ba, eurei be, hile bide irueitz izan da erirupe bastante. Da, gero garek, ba, karzelioi atakauen, da, eta arabezan karzelan eusenak, da, danak, hori entzunekura ikusikus baina, artekailetik gora, errezetan junizien. Da, atzigien, hareke miliziano komentziru ezin je, ergezabal zatotzena, oin restaurana ero bala bat durangon ipinitxe, harixen txaleteko zera zan. Hake hitz ezan etxuri aldegin guztu jok, da, ez etxun komentziru. Da, ni, ba, orduen, etxera noila, salbaurera nien, erbitean jarri nintzen, da, ikusten dituen, ba, zeren aurrien, kapusatuen aurrien, zelan tarrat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 a zelan egotan ez zituzan. Da gero, karro batera ero altzau zituzan, karro altzau zituen barrure, ba, enterra hori izan zen. Hori be, ikus, tala entzunekue, zabalatar zatotzen durungoko bat, enterra hori juntzan nien, hori nio bizito poden. Bai, bizito poden. Gero, hartute Bilbora erun ez jeben, baina Bilbora horreko hilen zen.